Iniciar emisión. Dentro. Ya, Ahí. Eguerdion Erraniko landare errubi zelaitik gaur urriak 16, Espainiako ohorezko mailako jardunaldia dago jokoan, atzotik hasita, eta jakina, Erranik bere partida izango du, ez nolanahikoa gainera, izan ere, Kataluniako Sanboian taldea hartuko du 5 minutu barru hemen landare zelaian. Bero pikin bat esan dezakegu, giroari dagokionez, udazkeneko eguraldi ohikoa, haizerik handirik ez, bintzat, arrastorik ez dago. Zelaia ere berdegunea oraindik belar berdez ongi hornitua, eta esan bezala, 4. jardunaldiko norgehiagoka izango dugu Leicester batean, hemen zelaian. Hasieratik bi taldetako 15-koak emango ditugu, aldaketa dexente iragartzen dugu Ernanin, baina lehenbizi eta beti bezala kanpoko taldeari emango diogo lehentasuna, Sanboiana taldeari, Sanboiana iazko txapelketa lehen fase regularrean behin nahiko ona egin zuen, 6. postuan amaitu zuelako, 10 punturekin, eta gaur bisitan dugularik hemen Ernanin, esan behar dugu, iaz 4. amaitu zuen, 79 punturekin, eta lehen esan dudan bezala. Aurtengoz, oraindik 4 partida jokatu direlerai, Sanboiana taldea 6. postua da 10 punturekin. Hortaz, iaz 4. fase regularrean, eta pentsa, gaur oraingoz, partida jokatu gabe dagoela, 3 partida jokatuta, Sanboiana 6. da. Hernani berriz 10. postuan da, 3 partida jokatu ditu, eta alde nagusia da, Hernani 2 puntu dituela, eta Sanboianak 10 dagoeneko. Sanboianak jokatutako 3 partidetatik 2 irabazi ditu, eta 1 berdindu. Eta Hernanik 3 jokatu ditu, eta 3 galdu, baina badakizuke igarrizko puntuei esker, defentsako puntuei esker, 2 punturekin da. Hortaz, esan dezagun, Sanboianaren 15-koan lehen lerroan, Josep Balsatore, Mikel García eta Amirane Txitsua. 2. lerroan, 4 zenbakierekin Liam Micheli eta 5 zenbakierekin Oriol Pujol. 3. lerroan, ezker hegalean Pietro Amadeo Moreski, eskuin hegalean Ruben Sanz eta 8 zenbakierekin Giltza, Lionel Afaese Tauli. 9, joko antolatzaile esango nuke uztartze erdia, Héctor García. Eta 3 laurdenetako lerroan, joko zabaltzailea Brad Truesdale, ezker hegalean 11-arekin Javier de Orbaneja, lehen erdia Matenga Baker, 2. erdia Federico González, eskuin hegalean 14 zenbakiarekin Nil Baró, eta gibelean 15 zenbakiarekin Albert Milan. Ordezkoak, Jori Vincent Petit, Paolo Ragazzi, Joaquim Delga, Alex Palomo, Joan Campius, Marc Villar, Jeremy Berger eta Nicolas Francisquelo. Hori beraz, Sanboiana taldean, entrenatzailea Lewis Dean Williams, eta Hernaniri dagokionez, hauxe izango da gaurko 15-koa, gehi ordezkoak. Lehen lerroan, azken orduko aldaketarekin, Lander Meaza hariko da ezker arroin, nolabait Insausti Intxetaren ordez, 2 zenbakierekin orpokatzailea Einar Arratibel, uste dut hasieratik hasten dela lehen partida dela, Einar Arratibel, eta eskuin arroin Eneko Noriega, 2. lerroan, 4 zenbakierekin Ander Gutierrez, eta 5 zenbakierekin Beñat Iradi. 3. lerroan, lehen partida astapenetik, Kepa Mijangos.
6 zenbakiarekin eta eskuin hegalean, hirugarren lerroan, Mikel Perez eta 8 giltza, hirugarren lerroko giltza, Jon Otxotorrena. Zazerdia, Matin Collado, eta hirulaurdenetako lerroan, joko zabaltzailea, 10 zenbakiarekin, Pello Perez, ezker hegalean, Igor Etxeberria, erdiak Iraiz Garmendia eta Anar Zolosegi, eskuin hegalean 14 zenbakiarekin Aitor Lukas, eta Gibeleko 15 zenbakiarekin Igor Genoa. Entzun bezala, txaloak ikuslek jotakoak edo emandakoak, eta bi taldeak zelaian daude. Ordezkoen lekuan, Hernanin, Jokin Uzkudun, Jon Intxausti lehen esan dugun bezala Intxeta, Iñaki Otxotorrena, Mikel Imaz, Iñaki Leonet, Iban Moreira eta Iker Fuentes entrenatzaileak, Patri Polidori, Jon Iraola, Jon Intxausti Intxeta, eta hoi osatuz, esan dezagun, epailea, Luis García Mon izango dela. Eta laizter batean, erdiko marran dira Sanboianakoak eta epailea ohartarazten partidu astera doala, eta lehen baloia edo sakea, erdiko sakea, Sanboianak egingo du. Hain zuzen ere, Albert Milanek egin du sakea, eta Hernanik ongi jaso du baloi hori. Aurrelarien burrukatxoa, Mikel Perezek orain baloia ongi eman du, baina dirudienez hemendik ez badu ikusi ongi ere, aitzin pasea egin du Hernanik, eta uztartze geldoa, beldioa, aipatutako epaileak adierazi duena, Luis García Monek. Zelaiaren erditik 15 metrora edo, Herraniren zelaian, uztartze bildua beraz. Eta, ohikoa denez, 9 zenbakiak, uztartze erdiak, Hector García sartuko du baloia, eta pentsatzen dut partidan zailtasuna handia izango dituela Hernanik, Sanboianak aurrelari sendoa dituelako, behar bada, Herranikoekin alderatu da, pikin bat pisutsuagoak, baloia ongi atera dute Sanboikoek, baina Hernanik errekuperatu, berreskuratu du, zelai erdiko 10 metroko lerro horren parean dira, eta berriro Sanboiana berreskuratu baloia, ezkerre hegalera jokatu nahian, eskura, uztartze irekia ongi irabazi dute Sanboikoek, eta orain baloia eskutan zutela, lakaje bortitza egin dute Hernaniarrek hain zuzen ere, Hector García uztartze erdia plakatu dute, baina ondorioz, jokaldi horren ondoren, epaileak García Monek zigor kolpea adierazi du Hernaniren kontra, zelai erdiko lerro hori baino atzesiago, Sanboianakoen zelaian, eta ostikoz bidaliko du Hector Garziak kanpora, beraz, han euskaraz bizi mintza egin praktikatu batez ere Hernanin jartzen duen pankartapean izango da eskasa, alboko sakea, eta Sanboianak jarriko du jokoan, beraien txazelako zigor kolpea aldekoa. Partidan zehar emango ditugu xehetasun batzuk Herraniko 15koari dagokionez, baina oraingoan jarrai dezagun jokoa, alboko sakea ongi irabazi dute Sanboianakoek, eta orain Matenga Bakerrek, Zelanda Berriko jokalariak tartea bilatu nahian aurreratu taldea, Sanboi taldea, orain eskura jokatu du Hector Garziak, eta bigarren, hirugarren fasean Sanboianako jokalariak. Orain hirugarren lerrokoen jokaldia izan da, Lionel Afaese Tauli, eta orain eskura jokatzen Arroñarekin, Josepe Balsatororekin, ezkerre galean, ensego lerrutik 10 metrorari dira jokatzen Sanboianakoak, Kataluniarrak, eskura zabalduz, fase bikaina Matenga Bakerrek, baina ez dute asmatu jokaldia burutzen, jokaldia amaitzen ez dute asmatu Kataluniarrek, eta alboko sakea eskasa Hernaniren zelaiaren 20 metroko lerroan, beraz, momentuz Sanboianak darama edo hartu du partidaren agintea, jokalariekin eta hiruordenetakoekin uztarketa, momentuz behintzat ez da emankorra izan ensegi dagokionez, baina erasoan aritzeko bai.
eta orain beraz, baloia erranik jarriko du jokoan, albokoan, eta ozta lortu dute eskuz jotzea, baina gainean daude kataluniarrak, orain 15 metrora, erraniko ensegulerroren 15 metrora, eta ostikoz defentsa egin beharra izan du Igor Genuak, baina harrapatu dute baloia bikain Sanboianakoek, defentsa zorrotza erranik, eta ozta pasea lortzea, pasea ematea lortu dute, Nil Barok orain baloia, defentsaz inguratuta dago, eta ea rekuperatzen oso ongi, erraniko jokalari berezko dute, Matin Collado ezkerrera Lander Mezarekin, Mikel Perez orain baloia eskura jokatzen, ostikoz jotzea erabaki du, eta gainean daude orain Sanboianaren zelaian, eta zigor golpea adierazi du. Hernaniren alde defentsa ona egin dute Gipuzkoarrek, eta horren ondorioz, 25 metro Kataluniarren erasoa ongi defenditza lortu dute, eta baita baloia urruntzer orain Pello Perezek, Pello Perez saiatuko da ostikoz, pesatzen dute alboko sakera botako dela, egoera ona delako, eta alaxia egin du zuzenean, eta eskasa alboko saka izango da, 22 metroko Sanboianaren, 22 metroko lerroaren parean. Lehen aldiz, erranik lortu du baloiaz jabetu ondoren, Sanboianaren zelaian aritzea, 22 metroko lerroan, eta ikus dezagun, uztartze geldoa adierazi orain epaileak, Sanboianaren alde. Nonbait zigorkopeak zure alde izaten direnean aukera dago, albokoak eta albokoa edo uztartzea eskatzeko, eta momentuz uste dut okerrezpanago, horregatik erabaki du Sanboik uztartze geldoa bideratzea edo uztartze geldoaren bitartez baloia jokoan jartzea. Hector García baloiaren jabe, Zubitxotiko tuneletik sartu du, eta bi aurrelari multzoak erori egin direnez uztartze horretan. Momentuz ez da inoren kontrako zigor kolpea adierazi, ez du adierazi. Epaileak García Monek, eta beraz errepikatu egingo da, Sanboiana baloiaren jabe, biztan da, eta esan dizugu Sanboianaren zelaiaren erdiko marratik 15 metrora, errekaldetik izango da uztartze hori. Esan dizuegu Sanboianak jokalari pisutsuak dituela, eta momentuz bai uztartze geldo honetan behin ongi agindu du, eta baloiaren jabe dira, hirugarren errogokoak baloia maneiatzen ari dira, bultzaka Sanboi, eta txistera moduan egin du hain zuzen ere Lionel Afaez Taulik pase hori atzealdea, eta Hernaniri jokoz kanpoko zigor kolpea adierazi dio. Jende pitxin bat horbildu da landare, ez da beteka da handi horitakoa, baina kontuan hartuta Sanboi talde indartsua dela, jendea pixka bat animatu da udazkeneko egun momentuz behintzat erdi tarteka eguzki ateratzen da, baina hodeiak ere badira, landare zelaiaren gaina 7 minutu partida hasi zenetik, eta markagailuan Usunako berdinketa dugu. Agintea pitxin bat gehiago Sanboianak, baina Hernanik biztan da partida osoan egin beharko duen bezala, defentsa zorrotza eginez, eta tarteka baloiak berreskuratuz. Eskasa orain hirugarren lerroko Rietro Amauro Moreskik hartu du, baina berreiro defentsa ona Hernanik. Ikus dezagun baloia zeinen alde egiten duen, Hernanik aurrelariek indarra handiz dihardute partiduan, Zankotxoz defensa ostika da, edo erasoko ostika da, segunda non dagoen baloia, uztartze irekia Sanboianak jasoko dena, aurrelariekin, hain zuzen ere Liam Micheli Zelanda berrikoa, jokalari, laupa bost jokalari ditu Zelanda berrikoak, Sanboianak, orain esate baterako, azkeneko ostika da, Sanboianakoaren azkeneko ostika da,
lehen erdiak jodu mantengabak errau ere Zelanda berriko da, zorionez Igor Genua, gibeleko jokalari hernaniarrak jaso du baloia, eta urruntzea lortu du, ikusten duzen bezala irudietan. Urrundu du baloia, eta beraz, Sanboianaren zelaian, erdiko marratik 10 metrora, Mikel Garziak jarriko du jokoan baloi hori. Jokalari guztiak hilaran jarrita, eta 8an bukatzen den jokaldia adierazi du. Ongi jaso du Lian Mikeli ere Zelanda berriko da, metro bat eta 88 zentimetro, kasi 2 metroko mutilpuska, eta baloia eskuan darabilte. Ongi sartu da Lian Mikeli, eta eskura jokatzen eskuinaldera, errekaldera zuzen ere. Aurrelarien joko, kanpoan geratu dira Mikeli eta Rietro Amadeo Moreski, bigarren edo hirugarren fasean sartzeko, hala ere, Santos urruntzea erabaki dute kataluniarrek, eta ongi jaso du Aitor Lukasek, Igor Genuari, Igor Genuak defensako ostikada goitikakoa, baina bikain jaso du Amirane Txitsua. Hala ere, baloiaren jabe eginda Brad Dale, eta berriro aurrelarien arteko borrokan, eta zigor kolpea eskua sartzeagatik Hernaniren aurka. Eskua mozteagatik, apropos iruditu zaio epailari, eta ondorioz Sanboianak aterako du baloia. Baloia zabaltzeko asmoa zuen Sanboianeko jokalaria, baina Hernane uste dut beñatira izan dela, lehenago oso seguru, baina eta baloi hori, pase hori apropos mozteagatik, zigor kolpea, kataluniarrek agetara jaurtitzeko erabakia hartu dute, hain zuzen ere, uste dut bere talde horretako ostikoz jaurtitzailea, Albert Milan saiatuko dela ostikatzen edo sartzen. Gogora dezagun, gaur laugarren jardunaldia dela jokoan, eta atzo partida batzu jokatu ziren, hain zuzen ere, Getxo Arteak 26 eta 33 galdu zuen Santanderren kontra etxean, Barcelona alde handiko emaitza jaso zuen etxean, 17 eta 61 Alcobendasen kontra, Sevillako Zientziasek ere etxean galdu egin zen 22 eta 31 El Salvadorren kontra, Cisnerose 45 eta 24 irabazi zien Bizkaia Gernikari, eta gaur joko onden Hernani, Sanboi momentuz huts eta huts 11. minutuan ez baitu lortu hagen artetik pasatzea Albert Milanek zigor kolpea. Eta gaurko beste partidua, Brak Keso Sente Pinares Ampo Ordizia izango da. Gaur beraz, bi partidu eta gainotzeko guztiak atzo jokatu ziren. Gogora dezagun lehen jardunaldian, Sanboi 31 eta 10 irabazi zela Barcelonari, eta Hernani galdu egin zuela, ozta, 19 eta 15 han Santanderren, Bazkoren kontra lehen jardunaldian. Bigarren jardunaldian berriz, Sanboik galdu egin zuen Kesosen kontra, 36 eta 14, eta Hernani galdu egin zuen etxean lehen partido Landaren jokatutakoa, 10 eta 29 Cisnerosen kontra. Hirugarren jardunaldian berriz, Bizkaia Gernikak 14 eta 11 irabazi zion Hernaniri, eta Sanboik 33 eta 22 irabazi zion igo berria den, aurten berria baita maila honetan, Sevillako Zientzias Cajasol taldearen kontra. Jokoari dagokionez, lehen esan dugun bezala, jadanik 12 minutu bete dira, 13 izango dira laster. Alboko sakea Hernaniren zelaian, erdiko lerrotik, erdiko marratik, 15 metrora. Jokaldia alboko sakea motzean, atera dute Hernaniarre, pixka bat ez ustean harrapatzeko Sanboian, eta lortu dute, neurri batean behinepein, orain eskura jokatu Ireiz Garmendiak luze Anaz Elosegirekin, orain Igor Genua baloiaren jabe da, ongi eutsi dio, galtzeko arriskoa zuelako, eta orain nahi iristen diren Hernaniarrak Uztartzirekira, eskura jokatu dute ezkerraldea, Ireiz Garmendia baloiaren jabe eginda, Uztartzirekia erabaki du, eta Pello Pérez zabaldu du ezkerraldea jokalarien, aurrelarien norgeauka, Matin Mujikak ostikoz zanko zurruntza erabaki du, da ondo gainera.
gutxienez metro asko irabaziz, eta orain biztan da, espada kanpo ateratzen, kontraerasoa Sanboianak, zelai erdiaren marraren pare-parean, eta aitzin pasea adierazi du García Mon epaileak Hernaniren alde. Azkeneko minutu hauetan, nahiko joku orekatua, zelaian erdi parean ari dena jokatzen, eta momentuz behintzat hor baldin da jokua, Hernani aukera izango du. Hor irudian dakusazu azken jokaldia, eta orain Uztartze geldoa erreka aldetik, El Diario Vasco egunkaria, Zuaz Navar eta Gipuzkoako Diputazioaren Juliaren azpialdean hor nunbait. Sanboianaren ordezkoen aurkitxoaren parean. Biratu egin dute Sanboianakoek eta zailtasuna sortu diote Hernaniri, baloi hori jabetzeko atzera doa baloia, galdu ere bai, Sanboianak birreskuratu du baloia, eta jokatzeko moduan dira pensatzen dut aurrelariekin, eta zigorkolpea Sanboianaren kontra. Ea irudiekin ikus dezakegun, zergatik adierazi duen. Bai, plakatzaile plakatua jokali hori dela da. Edo horregatik adierazi du epaileak. Mikel Perezek Iraitz Garmendiari, 10 metroko lerroaren gainean, bi aurrelarigoak burrukan, Matin Collado lortu du baloi ateratzea, baina zailtasuna handirekin, eta azkenean Uztartze geldoa adierazi du epaileak, Hernaniren alde, García Mon epaileak. Esan dugu lehen, azkeneko minutu hauetan, hor dirauela erdialdean, irudian errepikatuta ikusten ari jokaldia, eta ondorioz, agindutako Uztartzea, alegia, ez dela zelaian zandako ireki horietako bat, pilaketa horietako bat. Matin Collado baloiaren jabe, saiatuko da tuneltxoaren erdian sartzen, baina beti ere pixka bat, bere taldearen alde, Hernaniren alde, pitin bat, trampa txoa eginez. Eta huts eta huts markagailuan lehen ordu laurdena gainditu dugunean. Errepikatu egingo da Uztartzea. Zan dezagun xehetasun batzuk adieraztearen, taldeko Hernaniko garaiena, Mikel Perez dela, metro bat eta 82. Gaur jokatzen ari diren artean, izan ere, Xabi Garmendia Xabo, min hartuta dago, denbora luzerako, iztarrean min hartu zuelako entrenamentu batean, Xabo Garmendia da garaiena, eta baita pisutxoenare, metro bat 84 eta 123 kilo. Berez Lander Meza da pisutxuna, 125 kilo dituelako, gaur hastapenetik hasi den ezker arroina. Eta beste bat aipatzearren, bere garaieragatik, eta pisuagatik Jon Otxotorrena hastapenetik ari da jokatzen, metro bat 85 eta 101 kilo ditu Jon Otxotorrena, hori beti ere, xehetasun hauek denboraldi hasierako datuak dira. Bi bitartean 18 metrora, Hernaniren seguloretik 18 metrora, Sanboik jarri du alboko sakearen bitartez baloia jokoan, Uztartze laxoa osatu eta bultzak ari dira, honezkero 10 metro inguru irabazi dute Sanboitarrek Uztartze laxo horretan, eta aukera izango dute, edo eskuinetik edo ezkerretik jokatzeko, baina ez, bultzaka, ensegulerroaren gainean daude Sanboikoak eta ensegua, partidako lehen ensegua, Sanboianaren alde, hain zuzen ere, 18. minutuan. Errepikapenan ikusi badugun, baina jokaldi izan da, alboko sake irabazi, bultzaka, Uztartze laxoa osatu ondoren bultzaka, eta aurrelari lortu dute ensegua. Hortaz, alboko sake horrek eragin handia izan du, izan ere jokalari pisutxoa ditu, indartsuak, eta hori defenditzea ez da erresa izaten, eta hori gertatu da. Hala ere, partidaren hasiera da neurri handi batean,
orain eguzkia dugu, bero pikin bat egiten du landaren, ea prestakuntza fisikoak ere nola erantzuten dien, Hernaniarrei orain jaurtitzeko asmotan, lehen utxe egin du, baina orain Albert Milanek errepikatu egin nahi du jaurtiketa, ea ba, 20 metroko lerrotik jaurtitako baloia, eta bai, huts eta 7, beraz, Sanboiana aurretik, okerrezpanago, ensaioa Pietro Amadeo Moreskik egin du, eta aurreratzea lortu dute kataluniarrek, huts eta 7. Hemen pixkanaka teknika hobetzen ari gara Hernanin, eta Antoni Iraolak manejatzen du pixkat streaming ordenagailuen kontua, eta esaten dit Mikel Garziak lortu duela ensaioa izan ere, berehala gaur egungo teknologiarekin, berehala jakiten da zehazki, zeinek egin duen ensaioa, eta beraz Garziak adierazten digu egin duela ensaioa. Baloia jokon jarri dut Hernaniarrek, zangoz, ostikoaren bitartez, eta baita Sanboiana baloia lortu ere, eta eskura jokatzen ari dira orain, eskuinaldera, errekaldera, bigarren, hirugarren fasean, Garziak jarri du jokoan. Garziak antolatu jokaldia, Igor Genua jaso du gibelean, baloiari eutsi dio, baina gainean ditu Sanboianako defentsa, gala ere baloia berreskuratzea, eta aurrelarekin sartzea erabaki dute Hernaniarrek. Baloia Matin Collado, eskoinera, Mikel Perezek, baina defentsa gainean zeukan, eta ez du lortu hasiera batean, baina ongi eutsi dio baloia Mikel Perezek, ezkerraldean Matin Collado, Igor Genua tartekatu da, baloia ezkerrera pasa, lapurtu egin dute Kataluniarrek baloia, eta Garzia Mon epaileak uztartze geldoa adierazi du zelaiaren erdian, errekaldetik, Kataluniarren alde. Beraz, Juanan, Hector Garziak egin duen saioa, ezta? Hala markatu digu ordenagailua, badakizue, partiduan izaten dira, ardura dutenak berehala markatzen dutenak puntua zeinek egin dituzten, eta guretzat, ona bestelanka sartze bat beste egingo bai genuke. Eta marrazainak hemen jartzen digun bezala, guk ez dauzkagu paperetan, baina Roberto Bartolome Gasteiztarra, eta Luis hori epailea da, eta Neitz Morentin da, beste marrazaina. Latz Morentin. Ez dira, hauek ondo egiten badute, ez dira garrantzitsua. Gaizki egiten badute, orduan izaten da garrantzitsua. 22. minutuan gaude, huts eta 7, Sanboianen alde, eta uztartze horretan, zigor kolpea Hernaniren kontra. Zigor kolpea Hernaniren kontra. Epaileak adierazten du zer izan den, behar okertu egin dutelako badirudi horregatik izan dela, apropos, eta ondorioz, edo bestela Hernanik altxatu egin duela lehen lerroa, ez dugu oso garbi ikusten errepikapenean, baina, kontua da, Sanboianen alde izan dela uztartze geldo hori, eta gainera oso urrun bota du zangoz baloia, eta baita Hernaniaren zelaiaren 22 metrotik atzerako erdiparean kokatu du baloia, eta gainera alboko sake beraien alde, oso ongi irabazi du Liam Mitchellik, baloia goitikako hori, eta orain aurrerarekin jokatzea erabaki dute, biztan da, lehenbiziko bintzat tarteak egin arte, eskura zabaldu, joko zabaltzea Prat Fruedesli, baina ez dute lortu, nahi bezain ongi ateratzea jokalaria eta Hernanik, defentsa ona egin badu ere, beraien aurka, pentsatzen dut Hernaniren kontra, hain zuzen ere, joko zabaltze jokaldi hori, jokaldi horretan, ikustegi badugun, jokoz kanpokoa behar bada, edo han bertan baloia jokoan zen lekuan gertatu da zigor kolpea,
eta orain alboko sakea Sanboianaren alde oso jokaldi arriskutsua izan daiteke, beraiek eskasetan ongi diardutelako, eta gainaren segulu errotik 5 metrora delako, alboko sake jaurtiketa. Mikel Garziak jarriko du baloia jokoan, bi Garzia daude talde honetan, Hector Sartzerdia eta Mikel Garzia. Orpokatzailea estalkaria ongi irabazi dute, orain badakit erraniarrek behin eta berri saiatuko direla Uztatzelaxoa antolatuta eta bultzatzen, eta orain ensegulerroaren gainean dira Sanboianarrak, eta uste dute esaioa egin dutela, antzeko bigarren jokaldia Sanboianak, eta baita ensegua egin ere, lehen Mikel Garziak egin balin badu lehen ensegua, aurrelarien jokaldi horretan, eta gainera aurrekoaren antzekoa gertatu da, eta laster izango dugu, zehazki, garrantzitsu ez balin bada ere, nork egin den hortaz, 24. Minutua, eta dagoeneko 12 aurretik Sanboiana. Ez du aukera txartxarra, argitaratzeko Albert Milan jaurtitzaileak, ostikatzaileak. Beraz, momentuz behintzat kontrako markagailuan diardu Hernanik. Esan dugu 10. postuan dela sailkapen orokorrean. Hamargarren postuan, esan bezala 2 puntu lortuta, biak defentsako gehigarrizko puntua gatik. Eta gaur gauzak aldatzen ez badira, Getxok galdu zuenez eta Bartzelonak gauza bera, hortxe jarraituko du, 10. postuan Hernani baino, ez dezagon aurreratu, 26. minutua delako oraindik, eta pensatzen du Sanboik egina ala gehingo dituela, erasoko gehigarrizko puntua lortzeko, beraz lauen seio egitea izango du buruan, partia irabazteaz parte gainera. Eta orain Igor Geno baloia eskuan duela, potetxoa eman, eta jokoan jarriko du Zangoz, ea aurrelariak edo iristen diren baloi hori errekuperatzea. Luze, 3 laurdenetako entzat, zula bilatu nahi joan, defentsa ederra egin dute Anartzek eta Iraitzek, Anartzelosik eta Iraitz Garmendiak. Ongi hasiera batean harrapatute Federico González, baina Sanboik lortu du baloia urruntzea, zelai erdian harrapatu dute Hernaniarre baloi hori, Goitikako baloi hori, eta orain Hernaniarre dira baloiaren jabe. Ikus dezagun, borroka ikaragarria, Matin Goiak eskuinera, Igor Geno tartekatu da, Iraiz Garmendiari luze, Anartzelosegi baloia zuen, baina ongi plakatu du Federico Gonzálezek eta baita laguntza jaso, Matenga bakarrek eman dio laguntza eralare. Jarraitzen dut Hernaniarrek baloiaren jabe, Uztartze ireki, Matin Goiak ezkerrera, Pello Perez, Eneko Noriega aurrelariak pixka bildu nahian, zelaian erdian, Matin Collado berriro baloia eskuratu nahian, Iraiz Garmendiari luze, jauzi egin du, Igor Etxeberria eskuine galean, Armailaren parean direte Mikel Perezen laguntza jaso du, eta Iraiz Garmendiar hor da baloia babesten, Matin Collado, Igor Genoa, aurrera goaz pixkanaka, berriro Uztartze irekia, Matin Collado, 4. fasean Igor Genoari ongi plakatu dute Hernaniarra, hain zuzen ere plakaje horretan Ruben Sanz aritu da 5 eta zorrotz, baina bueno, metro batzuk aurreratu dituzte Hernaniarrek Zangoaren bitartez. Ustiko luzea jo, albora bota, baina epaileak adierazia zeukan zigor kolpea Sanboianaren kontra. Badirudi arazotxoa ditugula irudiarekin, jarraituko dugu bitartean kontaketan, eta urruntzea lortu du Pello Perezek Sanboianaren 20 metroko lerroraino. Esan dizugu 15-koan,
falta direla, berriak ditugula gaurko zeran, 15koan ez, baina bai deialdian, gero agian sartuko den Mikel Imaz, jokalari berria direla errani esan nahi dut, maila honetan, senior taldean, Mikel Imaz kadete mailatik zuzenean sartu da talde nagusira, Einar Arratibel Atletiko San Sebastianetik etorri zen, denboraldi hasieran, eta gero, gaur deialdian izango zen, Mikel Bidegarai Lapurtarra ere, ari da errani taldean aurten deialdia osatzen edo plantilla osatzen. Bai da beste pare bat hiru kadete ari direnak entrenatzen lehen taldearekin, oraindik ez dute jokatzeko aukerarik izan. Javier Laskurain eta Peru Ormazabal, tartean gero Iban Moreira ere aztu zait esatea, baina gaur deialdien dago, eta agian sartuko bigarren zelaian, hauek denak kadetetik igotakoak dira. Eskuinera jokatzen Sanboi beren zelaian, 22 metroko lerroaren baino atzeagotik sartzea irekia eta jokoz kanpokoa sartzeagatik edo adierazi du. Zigor Pernaniren kontra García Mon epailea. Bestetik gora dezagun, Oier Garmendia ere iaz zati handi batean lubalgiagatik jokatu ezinik ibili zela. Atzo B taldearekin jokatzea erabaki zuen, pixka badia sartzeko lehen taldeko mosteko ohikoetan, baina zoritxarrak bere atzetik, bere gibeletik diardu izan ere, atzoko partida B taldeak, satorrak taldeak, Iruñako Unikaren kontra jokatu zuen, eta lehenengo minutuan, zer dela eta plakaje batean, bi jokalari belaunaren gaina erori zitzaizkion, eta min handi xamar hartu zuen Oier Garmendiak, begiratzera, aztertzera eraman zuen anaia Iraitzek, eta, uste baino apalagoa izan daiteke lesioa, baina berriro luzerako izan daiteke, hor badakizue belaunean sartzen direlako otailuak eta meniskoak, eta beraz, aste honetan pixka bat atseden hartu, eta berrazterketa egin ondoren jakingo dugu zehazki zer duen Oier Garmendiak. Gero lehen esan dugu Xabi Garmendiare Xabo minartuta dagoela, iztarrean entrenamento izan zuen lesio larri bate jota, eta gaur hemen da zelaia, baina makuluekin. Eta horrelaxe ditugu zenbait jokalari, Tomas Elorza ere kanpoan geratu da deialditik. Lehen aipatu dugu Lapurta, Mikel Bidegarai ere ez da gaur deialdian. Zorionez Ander Larretxek atzo jokatu zuen betaldearekin, esan behar dugu. Eskualdeko ligan edo herrialdeko ligan, Erranik eta Unika jokatu zutela atzo Landaren, eta Nafarrek irabazi zuten 16 eta 20. Jarraitzen dugu arazoak izaten irudiekin, baina, kontaketarekin jarraituko duea noizbait Iraola jauna lortzen duen. Irudiak zuek begista ditzazuen. Erraniren zelaian gaude, 32. minutua. Erraniren zelaiaren erdialdean, Uztartze geldoa, eta hoi bezala, Hector Gartzia jarri du jokoan, eskuinaldera jokoa jokatu ze Sanboianakoak, lapurtu dute baloia, baina epaileak jokoz kanpokoa gorezkoanago, edo baloia mozteagatik. Eta pentsatzen dute epaileak txartela eskuetan izango duela, epailearekin hitz egiten ari da, marrazainarekin barkatu, ea zer ikusi duen ark, errekaldeko marrazainak, eta horren arabera izango da txartel horia edo ez. Baina zigor kolpea bai argi, Hernaniren kontra. Huts eta 12. Eta jokatzeko adierazi du, aitzin pasea, Hernanirena, beraz, ez da zer berezirik gertatu. Behar bada,
hasiera batean pentsatu du apropos egina zela aitzipas hori, baina ez. Sanboianak jarriko du jokoan. Baloia. Bi aurrelariak elkarri heltzen. 3 fase dira badakizue. Makurtu, heldu eta sartu gure hizkuntzan. Eta baloiak eskuetan duela Héctor García. Ea ba. Badakizu Hernanin tabernaren bat edo hotelen bat behar balin baduzue, txintxua daukazue, zuen eskura. Eta atxeden hartzeko ere ez da leku txarra. Hernanin berreskuratu du baloia, Igor Etxeberria luze, eta 20 metroko lerrotik kanpora zegoenez, baloia jaurti duen lekutik izango da alboko sakea. Baloia azkar eskatzen Zelanda Berriko Lionel Afase Tauli, baina lasai hartzea erabaki dute azkenean. Kirol jantziren bat behar baldin baduzue berriz, Viator marka duzue. Viator.es hor eska ditzakezue, behar adina jantzi eska dezakezue. Alboko sakea gibelean hartu dute sanboianarrek, Hernanien zelaian beti ere, 10 metroko lerroren inguruan, eta jokaldi irekian, plakatzaile ekimen edo joku horretan, zigor kolpea Hernaniren alde, eta horrean ostiko zigor genua saiatuko da ahalik eta gehien urruntzen, baina ziurtatzen kanpora botako duela, gero berak Hernaniarrek baitute aukera, baloia alboko saketik ateratzeko. Bartoloke jaso du marratzainaren manderina, eta hortxe sanboianaren zelaian, erdiko marratik 25 metrora, hor nonbait, jarriko dute jokoan Hernaniarrek baloia. Einar Arratibel da gaur astapenetik postu horretan bederen, azalkari joko zabaltzaile postuan bederen, eta bera jarriko du. Hilaratze murriztua da, 4 jokalarikoa, badakizue epailari esan egin bertzaiola zeman jarriko diren, eta 4 erabaki du jokaldi antolatua. Mikel Perez aurrera lortu du ozta baloia jasotzea, baina bai, Makinkoiak ezkerrera luze Ireiz Garmendiarentzat, hau 5 sartu da, baina plakatzaile, 3. lerroko plakatzailea Ruben Sanz barkatu, 5 ari da, baina zorionez, baita zigor kolpea egin ere, Kataluniarrek plakatzaileak ez askatzegatik behar bezain pronto plakatua, kasu honetan Hernaniko jokalaria, zigor kolpea kontra baloia nartzelosegi dauka eskuetan, beraz, atera du jaurtiko du zangoz, Mikel Perez ez, Beñat iradiari zen epailarekin solas egiten, eta Anaz Elosegi prest baloia ostikatzeko. Lehen esan dizugu Hernanik oraindik ez duela lortu partidaik irabaztea, ozta ibili da, pare batean, baina ez. Anartz Elosegi erdia, Hernaniko erdia, jaurtitzeko pres, agitaratzeko pres, jaurti bai, ikus dezagun, bai. Anartz Elosegi 3 eta 12koa markagailuratu du 37. minutuan. Beraz, 3 eta 12 Sanboi aurretik edo nahi baduzu Hernani galtzen momentuz. Ea ba, baloia jokoan jartzeko pres, baloia adieraziz nola bota nahi duen, 3-4 pote egin, eta ostikatzailea Albert Milanek urrundu egin du Hernanikoen 20 metroko lerroraino, Mikel Perez jaso duan, eta azkenean Igor Genuak urrundu nahian, presio arindu nahian zangoz, ongi jaso dute Kataluniarrek, orain pase luze Albert Milanek, ezkerri galera Armaia aldera, eta hor Zelanda, barkatu, Federico González jaso du baloia, uzartze irekia,
Hector García baloiaren jabi, defensa zorrotza errani, baina hala ere, hortxe, baloia lurrera hori da, baina atzeraka, beraz, Sanboianak aurrera jarraitzeko aukera izango du. Hector García mutilpuska, uztartzei erdia izateko, eta berriro hirugarren fasean, Hector García baloia zabaldu eskuinera, orain berriro uztartzei ireki Hector García baloia bilatzen, eta joko ziur kolpea adirazi du. Epaileak, García Mon epaileak. 3:12, kasik lehen zatiaren bukaeran gaude, hain justu ere 38 minutu terdi, eta oso urrun jaurti du baloia eskuin aldera, errekaren aldera, eta jarriko dute alboko sakea jokoan Sanboianarrek, izan ere beraiek izan dute aldeko zigor kolpea, eta pentsatzen dut Mikel García, ospokatzailea, azalkaria jarri duela bikain. Eta berriro, aurreko bi ensaiok edo lehen bi ensaiok egin dituzten modu berean egin nahi dute Kataluniarrek, baina orain badakite defensa zorrotza egin behar Erraniarrek, hasiera batean geratu dute eraso hori, baina bigarren uztartze irekian, defensa zorrotza, eta Hector García ezkerra zabaldu du, eskurako jokoan, saiatu da Federico González sartzen, lortu metro batzuk egitea, berriro baloiaren jabe Hector García, lurrean utzi du, uztartze ireki antolatu nahian, eta ezkerraldera, Armaila aldera, pase arriskutsua, baina era berean maisuki egin du Matenga Bakerrek Zelanda berriko da, metro bat 82 eta 84 kilo, esan dugu Matenga Baker Zelanda berrikoak, baina baloia galdu egin dute, eta ondorioz, ostikoz kanpara botatzea erabaki dute, eta zalantza dago, jokaz ezaketen edo ez, Kataluniarrek, baina Bartolo epaile gasteiztarrak adierazi du azken momentuan zegertatu den, eta ondorioz alboko sakea eskasa, baloia ateraren lekutik egin beharko dute. Zalea pixkat animatu da, Errani bultzatzeko, azken minutu hauetan defensan ari delako Errani, eta luze berriro, eta tinko dabil Lian Mikeli, Zelanda berrikoa, kasi 2 metro esan dugu lehen ere, orain ere baloia beraz zeukan, lauzen baki dunak, eta uztartze irekia bigarren fasean, eskura zabaldu Hector Garziak, baina izan ziteken pantalla, baina ez, azkenan ez du hori uste, eta eskuin egaletik han sartu da Javier de Orbaneja. Egalekoa izateko metro bat eta 95 altua. Posto horretan aritzeko, baina berak egin duen segua, 41. minutuan eskuin egaletik, hasiera batean izan ziteken, ez dakite asmatu beharko dugu hitza euskeraz, baina ez dugu iaz ere ez genuen asmatu, pantalla adierazteko, eta hori pentsatzen zuen ikusleak, txistukatuko zuela epaile, baina ez, azkenen esan bezala, eskuin egala Javier de Orbanejak egin du ensegua. Pena izan da, lehen zatia bukatzear zegoelako, baina jokalderi jarraipen eman diote Kataluniarrek, eskuin aldetik, eta ongi sartu da, aipatutako gizonkote Javier de Orbaneja jokalaria. Hortaz, 3:17, nahiko alboan du jartitzeko aukera, kasik kanpoko marraren parean, errekaldetik, eta hor pentsatzen dugu, zaitasuna izango duela gauzatzeko. Saiakera luze eta altu bai, eta baita gauzatu ere. Eta bantxe amaitu da lehen zatia, García Monek amaitu zeteman